Willis Rubon taldeak disko berri bat plazaratu du hala ere izenekoa. Jurgi Ekiza, Felix Buff, San Bidegain eta Benzan Bestabenek osatzen duen taldeak bere azken lana aurkeztuko du Biarritzeko Atabal aretoan. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan Willis Drumonden azken diskoa aipatzeaz gain, berrik izendu den Jakes Abe berri ere oroituko dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Frantziar estatuko errezetarik gabe luzaiden abereantzako produktuak erosteagatik iparraldeko 4 azle epaitu dituzte Baionan. Uarte Garazi, Ioldi, Lekorne eta Dona Pauleko azleak 2021an atxilotu zituen jendarmeriak antibiotikoak kantitate handian Nafarroan legez kanpo erosteagatik. Alen Kognu azleak sendagaiak erosi izan aitortu badu ere, azpimarratu du Frantziar estatuan baimenduak direla. Sendagai guztiak Frantziak baimendutakoak dira. Leporatzen diguten gauza bakarra da han erosi izana eta gure abereak zaindu izana. Hori delitua bada lanbidez aldatu beharko dut. Auzipetuen abokatuak laborarien gehiegizko kargak salatu ditu. Aujourd'hui, il y a des charges. Gaur egun gehiegizko kargak daude eta horiek ez dute albidetzen zentzuduna den aktibitate bat izatea etxaldean. Dirudienez horiek Europako legedien kontra doaz, naiz eta sendagileentzat ez gauden bateratua den merkatu batean. Du point de vue du médicament vétérinaire, on n'est pas sur un marché intégré, un marché unifié. Justiziak 4 delito leporatzen dizkie azlei. Automedikazioa, Frantzian legea urratzea, sendagaien importazioa eta hazkuntza erregistroetan tratamendua ez idaztea. Baionako prokuradoreak 5.000 euroko isuna galdegin du. Epaia 2023ko urtarrilaren 24ean jakinaraziko du justiziak. Jakes Abe berri izendu da 82 urterekin, Biarriztarra abertzaletasunaren erreferente izan da Ipar Euskal Herrian. Enbata mugimenduaren sortzaileetako bat, Euskal Batasuna, Abertzalen Batasuna eta Batera plataformaren sorreran ere parte hartu zuen. Eta Abe berri Abertzaleen Batasunako bozeramaile izan zen, baita Enbata aldizkariaren zuzendari eta Oldarra dantza taldearen buru ere 1955-tik 1989-ra. Kulturan oso engaiatua, Biarritz kultura ere sortu zuen, Biarritz Lauxori festivala eta maitaldiaren sustatzaile ere izan zen. Azken agerraldi publikoetako bat izan zen hau, 2020 maitaldia festivalak azken 30 urteetan izandako lorpenak berretsi. Et nous avons effectivement créé à Biarritz l'amour de la danse. Biarritzeko herriko txoko hautetsi izan zen 1983-tik 2014 arte, eta esuan karguak ere izan zituen Didier Borotra auzapezarekin. Ehorzketak astelenean izanen dira. Hala ere, horrela deitzen da Willis Drummond taldearen disko berria. 2006an ibilbideari hasiera eman zion taldearen 7. diskoa da. Duzu sekulan egiten disko bat aintzinekoaren antzekoa egiteko. Beti entxatzen zira gauzak berritzen. Batzutan iduritzen zaizu egin dituzula kriston aldaketak eta jendeari ez, baina bai gu pozik. Izenburua diskoa ekoiztu eta laukoteak gauzatu duen azken gauza izan da. Hain zuzen kontraesan horrek zeri erreferentzia egiten dion aipatu du kantaria. Kontraesana absurdoaren sensuan, hors mundu hori nora doan, azken finean imaginatzea orain mundiala hori egitea Katarran eta momentu berean guk berzikletzea gauzak eta kasue batea horako kontraesan batzu. Eta gero nahi genuen aipatzen ditugu ere bakoitzaren kontraesanak, bakoitzak saratzen duen bere gauzak egiten, bere kontraesanekin eta bere limitekin. Bere estiloari eutsiz berritasunekin itzori da laukotea. Popak ere bere lekutsua baitu ekoizpen berrian. Errango ginuke betiko gure musika dela, rock'n'rolla. Jende askok erraiten dut, egia da, 80 hamarkadatako influentziak senditzen direla, grunge-a, rock'n'rolla orokorrean, guk Australiako taldeak ere asko entzun ditugu. Eta azken diskoetan gertatzen dena, da Felixek gure bateri joleak bere bakarlari nola erran diskoak ateratzen ditu eta kontzertuak egiten ditu, gitarra egiten du, kantatzen du eta komposatzen du asko. Honen berak ere komposatu ditu kantak eta bere nola erran badu pixka bat
pop toke bat, Felixek, eta sartu du Willis Drummonden, baina gero beti bezala batek ekarri ideiak eta gero denen artean moldatzen ditugu edo Willis Drummond estiloari hurbilarazten. Hitzei dagokienez gizartean bizitzen diren krisiak ez ditu ahaztu nahi izan Jurkiek izan letren idazleak. Nik uste dut gure hitzak direla pixkat gure hartan ditugun solasaldien isla da. Horrengatik biziki garaikidea da, ipatzen du gure gaurko mundua. Zenta gure hartan denetaz hitz egiten dugu, bai politikaz, bai krisi ekologikoaz, bai... Futbolaz guti. Bai, futbola guti. Eta ez da gertzen ere futbola, gila guti, kirrola ere. Baina bai, aldibidez, diska hori egin dugun bitartean, izan dira gauza batzu, aldibidez Elon Musk eta Jeff Bezos aberatsagoak bilakatu dira horretik. Ukrainako gerra hasi da, pandemia segitu du, gure artean bizitu gauza personalak, eta azken finean hori denetaz hitz egiten dugu gure artean. Hauxe da Bidasoa, hala ere diskoa etxe eta taldeak argitaratu duen lehen klipa. Bidasoa da azken urteetan Zalegian bizi izan dugun egoera triste baten lekukoa, kantua. Ikusten da gure Euskaldun aldetik, erganez herri gisa eta nazio gisa pixka bat bitxia eta tristea dela izaitea ibai eder bat muga gure artean. Eta azken urteetan gehien bat Afrikatik etortzen diren etorkinak Irunetik pasatzen direla haientzat frantziarat sartzeko. Eta tamalez batzuk hiltzen direla, sofritzen dutela egoera ezin jasan bat, bai poliziaren gandik, bai haien eguneroko biziaren tristeziaren gatik, eta batzuk hil dira Bidasoan, justu bizi hobeago baten bila pasatzen zirelarik. Eta iduritu zaigu bizik importantea hori buruz zerbait egitea. Diskoa plazaratu eta holtza gainean bizia emango diete kantuei musikariek. Orain da hoberena diskoa kaleratzen da, eta orain kantuek beste bizi bat hartuko dute diskoaren guretzat, gero jendearen zatez, eta gian entzungo dute etxean. Baina hori diskoaren lana egina da, eta egan nik bereziki gero behin grabatuak direlarik ez ditut gehiago entzuten edo izki gutzitan kantuak. Baina bai orain eszenatokiko bizi hartuko dutela, eta maite dugula hori egitea, hori da gure nortasun handiena, nire ustez hori da momentuz, eta momentu honean gira orain. Taldea egoera honean dagoen honetan Euskal Roka zertan dagoen ere aipatu dute musikariek. Bezala orain pixkat, pasatu ez da hitza, baina bai berba publiko espezifikatu bat edo olako berezi bat zen du, eta ez hain zabala lehen bezala. Normal da ere, beste musika motak dira, Euskaraz egiten dira gauza hainitz estilo guzitan eta kalitate honekoak eta kantitatean izbada ere, beraz normal da jendea banatzea, dut musika guziauen artean. Batzutan kezkagarria da, zenta erri txikiira, entzulego txikia dugu Euskal Herrian, Euskarazkoa, eta beraz hori banatuz edo zatikatuz ez dakit dinamika sortuko diren. Baina bai, ringisa zola da, beraz segitu behar da. Berrogoi urte denetan entzuten dela rock'n'rolla hiltzen dela, eta izan dira kantak rock'n'roll is dead, ez dakit berrogoi urte lehena idatzia izan zela, eta oraindik hor da, orduan segituko du izaiten. Guk segituko dugu luzaz hori ez dakigu, baina mementuz badugu gogoa, eta hori Jokik erraiten zuena. Gero plazer bat da ikustea estilo desberdin, eta guk ez dugu bakarrik rock'n'rolla entzuten, baina guk musika egiteko mementuan gu lauak elgarrekin, guk rock'n'rolla egiten dugu. Disko berria Bilboko kafe antzokian aurkeztu ondotik, abenduaren 2an Biarritzeko Atabalen joko du laukoteak. Espainian gaindi ibili eta Euskal Herrira itzuriko da urtarrilaren 6an Donostin kontzertu bat emateko. Ikusentzuleo gauza kantuaren kliparekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!